Bai, gugoia urte asko olako ikastetxeekin harremanetan, etortzen dira ikaslea praktikak itxera, egisa da geroz eta ikasle gehiago edukitzen ditugula, gure egoitzan adibidez etortzen dira erizain laguntzaileak, eta geroz eta ez dakit ikasle kopurua handitzen doian, baina demanda bentsat geroz eta handixo badago dokuna. Zentzu hortan esperientzia askokin etortzen diela, ez? Etortzen diela ja teknika batzuk barneratuta. Orduan horre bai asko errezten da praktiken hasiera hori, ez? Azkenean udako oporrak eta ordezkatzeko bihar izaten dugu erizain laguntzaileak, eta hor bai, azkenean urte osoan egon dien praktiketako ikasleak ikusten dozu zelan funtzionatzen deben, orduan bai deitu izan du eta kontratatu izan du ordezkapenak itxeko oporrenak edo gaixotasun baja batenak, bai. Gure kasuan erizain laguntzailea gehienak. Azkenean itxen dabena da zainketen mundua lotuta daren funtzioak, higienia, ohiak eta zelanin, baina gero funtzio hortaz gain, zeharkako funtzio batzu bai lantzen ditue, akonpainamentua izaliken bezala, eriotza dagoenean eurekin egotia, olako zeharkako gai asko bai lantzen ditue, eta nik uste hor gainera horrei eman bijako la importantzia gehiago azkenean funtzioak, erizain laguntzaileen funtzioak dienak azkenean barneratuta dauzke, eta hori azkenean esperientziakin ikasten duzu, eta geroz eta esperientziak azkenean erakustotu geroz eta hobeto itzen jarduera horrek, funtzio horrek. Baina bai garrantzia asko muten dutza zeharkako beste funtzio horri, ez? Bai, azkenean holako formakuntzan ikusten dut asko errezten dabela praktiketara etortzen dien lehenengo egunetan zeia datozte teknika jakinda, ez? Orduan, gero azkenean praktikekin hobetzen juten die teknika horre, garatzen juten die, baina egisa da oinarrixa behintzat badaukela, eta hori oso garrantzitsua da. Adibidez ontzen, COVID-an egoeria dela eta bai erizain laguntzaileen bihar asko dago, eta egoitzen munduan eta nik ikusten dut osasun mailan, eta gure egoitzai dago kixonez, azkenean bai langileetan bai errotazinua egongo da, orduan egisa da biharra dagola, eta kontratazio perspektibak azkenean handixa diela zentzu horretan, ez? Lehen komentatzen eban azkenean, ez? Egisa da oso garrantzitsua dela zainketen funtzioak eta teknikak, ez? Ondo barneratuta izatea, baina hori bai esperientziakin garatzen zoiaz eta hobetzen zoiaz. Orduan, nik garrantzia asko moten dutzat zeharkako funtzioei, ez? Akonpainamentua, egoiliarrekin egotia, pixkat hortik, ez? Olako hori eta langile edo ikasleen jarreria, ikasteko gogua, eurekin mundu hori gustatzea, ez? Pixkat hortik, horri garrantzia asko matotzat. Gure egoitza azkenean da egoitza txiki bat, eta nik ikusten dut egoitza txikixa izatiak, eta gainera gaur egun COVID-akin ikusten da zelako garrantzia da bizten emuten egoitza txikixei, unidade konbibentzialei. Orduan, nik usten dut gure egoitza dela altxor bat, azkenean egoitza txiki bat izatiak
muten dotzu aukeria ezagutzeko bai funtzionamentua, bai langileak eta bai egoiliarrak. Azkenean diela importantienak, ez? Daukazu denbora gehiago ezagutzeko, eurekin egoteko, eta azkenean da eurek behar dabena, ez?